Aurrera goaz, zinemaldiarekin eta sail ofizialeko beste hiru pelikula komentatzeko, hoietatik bi benetan ederrak. Eta Le Denis Souffle Costa Gabrasen pelikula ikusi berri dut eta oso oso ederra iruditu zait, eriotzaren inguruko, eriotza eta zaintza paliatiboen inguruko pelikula bada, benetan interesgarria, oso ondo egina, aktoreak daude zoragarri eta Costa Gabrasen zinemagintza ez dago zaintza paliatibotan. 81 urte ditu gizonak eta ze pelikula bikaina egin duen, uste dut edonori gomendatzeko modukoa dela, eta Costa Gabrasek zinema politikoa egin izan du, konprometitua, eta oraingoan, nola baitere, duintasunez hiltzearen inguruko benetan maixulan bat egin du. Eta hor gelditzen da Costa Gabrasen pelikula, uste dut txalotzekoa dela egin duen ibilbidea zineman Costa Gabrasek, eta pelikula honetan ere benetan zoragarria pelikula. Eta gero ez usteko politu bat ere hartu dut pelikula honekin, Born in Heaven du izenburua eta zuzendaria da Huo Xin, txinatarra. Egia esan ez nekien ze topatuko nuen pelikulan eta asko harritu nau, argazkia zoragarria du eta bitxikeri bat kontatuko dizuet hemen aktoreak zein diren, Su Yu eta Ni, eta gainera erromantikoa benetan bi protagonisten arteko maitasun historia hasieran dira, bueno, nolabait ere esaten du mutilak larruan egiteko lagunak edo, baina mutila gaixo dago, ez dakigu zenbat gelditzen zaion, eta zaintza ere hor dago, badaude elementu gehiago, klasen arteko, ez dakit, nola desberdintasunak, eta gaina erakusten digu Txina bat ez gaudenak oso ohituta ikustera, eta pelikularak bertute asko ditu, uste dut gidoia ere interesgarria dela, eta benetan Born in Heaven euskeraz horrek esan nahi du zerura lotuta edo, eta uste dut nolabait ikusi izan dugu eriotzarekin edo gaixotasunarekin zaintzarekin lotutako beste pelikularen bat, Los Destellos edo Costa Gabrasenak ere, bueno, badauka zaintzatik ere, baina kasu honetan proposatzen duena da bizi artean sutan bizi, hori aipatu dut ere bihar argitaratuko den kritikan berrian. Eta berrian noski aipatu behar dugu Elena Irureta atzo irabazi zuela Zinemira saria, eta asko maitatu ditugu Elena, muxu handi bat. Azkeneko pelikula aipatzeko El Llanto, Pedro Martín Calero zinemagilearen opera prima bada, eta beldurrezko generokoa, bai ez dira asko izaten genero horretako pelikulak sail ofizialean lehian, eta bueno, baditu puntu interesgarriak, baina baditu utxuneak ere, eta uste dut jende mota bati agian gustatuko zaio, baina beste askorentzat hor geldituko da hankamotz. Pelikula kontatzen du nola neska bat, neska espainiar bat, Ester Espósito aktore ezaguna jokatzen duena, hor beldurtuta dago, bideo batzuetan eta irudi batzuetan gizon bat ez ezaguna azaltzen den eta ez daki guzti gertatuko den, eta gero gertatuko da antzeko zerbait Argentinan beste neska bi neskekin, Argentinako neska batekin baitare, eta gero neska frantses batekin. Korapilatzen da pixka bat eta badu mami pixka bat iruditan, eta planteamenduaren alegin bat egiten du Pedro Martín Calerok, baina hala ere ez da guztiz betea pelikula, ez nau guztiz ase bete, eta hor esan dezagun ikusi ditugun pelikulen artean ez goi-goian, baina ez atzean ere, erdibideko pelikulen artean gelditzen da El Llanto. Ja pelikula gutxi gelditzen dira sail ofizialean lehian dauden pelikulak aurkezteko, baina bihar ere izango dugu Mike Leithen pelikula komentatzeko. Aio!